Kaixo, Patxi. Kaixo. Arratsaldeon. Patxi, ongi etorri. Bueno, Patxi, zuri nondi datorkizu txirrindularitzarekiko maitasun hori? Bueno, ni berez izatez beratarra naiz, eta, bueno, ni txikian nintzela Euskal Herriko itzulia Ibardingo mendatera llegatzen zen sarritan, okerrezpa naiz 14 urte jarraian. Eta, bueno, garai hartan beran, bi kiroltzeuen egiteko, futbola edo txirrindularitza, futbolian, nintzen trebegia, biziketan aldiz, beran ere bai, bere ezagutzeko eta inguruak ezagutzeko, tramankulu aparta zen, eta hola hasi zen, konpetitzen 6 urtekin hasi nintzen, eta biziketa gero 30 urte berandu 36ekin utzi nuen, eta geroztikan ere, beti biziketa tartian. Orain dela 11 urte utzi zenuen, gutxi gorabehera txirrindularitza profesionala, nola gogoratzen dituzu urte haiek? Urte politak, azkenean aurra zareneko amets hori egi bihurtzea, hori gauza oso berexia dela eta ez asko gutxik lortzen dutena, beraz zentzu hortan jakitun zenolako suerte izan nuen edo nire ametsa egi bihurtzeaz. Urte oso politak, oso intensitate handikoak, norbera asko ezagutzeko aukera ematen dizu txirrindularitzak, momentu oso gorra bizitzen dituzu, bai fisikoki, bai mentalki, eta goi mailako kirolari izatea, muga batzuk oso hurbiletikan ikustera laguntzen dizu edo behartzen dizu, eta oroitzapen oso onak, baina ere bai, ura etapa bat izan zen, jakitun dena daukala hasiera eta bukara bat, eta ura 2012 garren urteko urriaren 6an bukatu zen, Italiako herritxo batean, eta gero beste gauza batzutara. Eta denetarik probatu zenuen, errepidean, pistan, erlojupekoak, eta bar luze bat, gustokoena zein? Berez, mendiak eta ni euskaldun gehienan ikusten dute, mendateak eta lapan gora ikusten dugula edo ikusten dugula epika gehiago txirrindularitzari eta ni ere bertan hobeto edo gustarago aurkitzen nintzen, mendate luzetan eta espeziak Italian eta Dolomita Alpetako kantxo hartan nire momenturik politena pasatu nituen eta bada nirekin ere bai gehiago aurkitu nintzen momentu izan duzen. Utzi zenuenean, argi zenuen mundu horretan jarraituko zenuela? Bai, azkenian, hori, esan bezala, oso txikitan 6 urtekin ja, Enrique Irazaukik beran zeukan bizikleta tiendan eskaparatean kontra egoten nintzen, arei begira, hori itzen ez, uste dut, 82 garren urtean izango zela anagertu zen Bernardino, Larratxalde batian, harekin ikusi nuen, gero, nik uste han arra sartu zela eta geroztikan baren inguruan ibili gara ez, eta bai, argi dut nola edo ala, bi gurpilei eta kate bateren inguruan nire bizitza beti horren inguruan ibiliko dela. Eta barruan zaude, gaur egun Movistar Teameko errendimendu arduraduna zara, zein da errendimendu arduradun baten lana? Dena eta ezer, berez, pixkat kirolarloan taldearen bizio orokorra izango zen, ze gutegi egin behar dugun, ze karreratara joan behar garen, zeinekin, adibidez, turrera llegatzeko, pixkat ditugun aukera bat egiten dugu 10 korredore, horien prestakuntza urtean zehar, nondik joan behar duten, hori alde batetik gan, eta gero, bai entrenatzailea, bai direktoren arteko lana pixkat koordinatzea eta elkarrekin lanean jartzea batez ere. Aste da turra, urduri zaudete? Bai, beti turra urteko helburu nagusiena da, eta badakigu, bertan erantzukizun handia daukagula, sponsorrentzat eta guretzat iaia urtearen uneko 70 izango litzateke, maitzen aldetikan, eta beraz, erantzukizun hori sentitzen dugu, baina era berean, pixkat azkenengo egindako prestakuntza guztia ondo joan den edo ez jakiteko irriki horrekin alde batetik, gero aurten gainera espezialki Euskal Herrien aterata, etxetik oso hurbil, guretzat munduan zehar ibiltzen gara eta ez da normala olako helburu handia etxean bertan izatean, beraz badauka ukitu berezi bat 2023 garren urteko turrak. Eta prestakuntzari begira, azken egun hauek izango dira behar bada oso garrantzitsuak, ezta? Nola sumatzen duzu taldea, horri begira orain? Berez ja, egin beharreko guztiaina dago, eta azkenengo aste hau gehiago da, azkenengo detali txiki horiek ondo jartzea, eta batez ere, korredoreak lasaitzea, estrategikoki eta taktikoki daukagun helburu hori nondikan joan den, repasatzea, baina
egin beharreko guztia jaina dago, eta ja, larunbat ailegatzeko, guretzat azkenengo 3 egun hauek izaten dire luzeak. Ez dire inoiz pasatzen, eta... Hasi adila, ez da? Bai, lehen, ze ja haseitzeko. Nolako izango dira hemen Euskal Herriko errepideak, ze nahiko gora beratsua da, inguru hau? Bai, berez, oso berezia da turraren hasiera hau, Euskal Herrian. Normalean hainbeste gogortasun ez da egoten aurreneko egunetan, eta beraz horrek tur guztia pixkat markatuko du. Taktikoki eta estrategikoki nik sekulaztut bizitu olako turrikan. Eta, berez, Euskal Herriak eskaintzen dituen aukera guztiak. Nik uste dute munduan oso leku gutxi daude, non hain espazio txikian, hainbeste, erregistro harrapatu daitezkenak, ez? Kirol arlo batetikan, era guztiako igora dauzkagu motxak luzeak, pikoak, makurtuagoak, pixkate egoaldera joan ezkero, gazte izen, aizea hon leiteke, beraz, nik beti esate dut, teknikoki, ziklista bat ezitzeko eta azitzeko, leku aparta da Euskal Herria eta ditugun aukera guztiengatikan. Eta beraz, pixka denetikan izango dugu, aurreneko 3 egun hauetan, baina batez ere Euskaldunon pareko ibilbide bat, ez gogorra, hasiera-hasieratik turra markatuko noitako bat. Eta zer helburu dituzuen taldeak, tur honi begira? Alde batetik zerkapen orokarri begira, Enrik Mas da gure liderra. Azkenengo itzule hondian, bigarren nintzen, pasan urteko Vuelta a Espainian. Turra beste maila bat daukala, eta beraz ez dela erresa izango. Argi dago, bi favorito nagusi dela, Vingegaard eta Pogačar guztien gainetikan, eta gero taldetxoa dago, eta horien artean, Enriker bera ere bai, ez? Beraz, gure helburua horreneko 5etan sarte izango litzateke, podiuma esatzen du izan daiteke, bakoitzak bere hainezkero, emaitza oso ona. Eta hortaz aparte, etapak lehiatu eta beraz, etapa bat etxera eramateko gaitasuna baldin badaukagu, gurekin horre izango litzateke gure helburu. Euskaldunak ere bat dituzu, Gorka Izagirre eta Alex Aranburu, daude zuekin. Nola ikusten dituzu? Motibatuak topera, hori seguru, ez? Biek oso ondo ailegatzen dira, horre Andorran izan genuen azkenengo konzentrazioa turrea begira, eta fisikoki oso ondo daude eta motibatuak inoiz baino gehiago, ez? Beraz, ondo daude, nik uste dut eureke badakitela ze berezia den egoera hau, eta ze berezia den 30 urte da ez dela turra Euskal Herritik ateratzen, eta beraz, badakite, bizia jarri den aukera aurrean ezin hobea dela eta oso arraroa. Eta zu non egongo zara, turrean zehar? Berez, taldeko kotxe batean, kirol zuzendari batekin batera, eta bertan egon naiz, kotxean barruan. Eta zure lana orduan zein izango da, hor zaudenean? Hor erantzukizuna kirol zuzendariena da, ni, pixkate momentu atuan, behar bada, ari laguntza emango diot, teknikoki zeuzer ikusten baldin badut, baina berez soporte lama da, laguntza lan bat, kirol zuzendariei ahal izan ezkero, momentu batean detailetxo bat edo batu bat, pixkat korredorien ikuspegi orokorra, igual nik eure baino daukadalako, eta behar bada momentu batean korredor bat era batera erabiltzea edo bestera, behar bada apunte txiki hori ematea, baina beti alboan. Kotxe hortan lasai joango zarete, ez da? Bai, oso lasai, depende eta noiz, bai, nik kotxean bizitzen dituzun sentsazioak biziketan bizitzen genituenaren oso antzerako dira. Batez ere, kirol zuzendari papera daukazunean, batez ere, erabakiak oso azkarrak izan behar dire, mugimendu taktikoak oso azkarrak dire, eta hori momentuan, hau da, erasoa doli dago, itxi ez itxi joan ez joan, hor segundutan hartu beharreko erabakia da, eta horre, tximilatatzuk tripan jartze dizkizu, eta, hori, mugimendu taktiko horiek batzutan ez dira errexak. Eta erorketaren bat balin badago? Normalian kotxekin ailegatu eta, lehen da izko gauza, inorrek minik ez hartu izana espero dugu, baina gure korredoren bat erorikoa baldin badago, mekaniko normalian bizikleta hartu eta gu joten gare mekanikori laguntzera. Zer larririk ez bada, pixkat korredora martxan jarri eta jarraitu dezala, eta bestela itxoin bigarrengo kotxea etorri arte, korredorekin, eta gero gu aurrera segitu, eta korredorea karreran jarraitzeko esperantzarekin beti. Eta zuen lanaren beste zati bat izango da presioak
kudeatzea eta ez edonorenak, babesleak daude, fanatikoak daude, komunikabideak daude, nola kudeatzen da hori? Bueno, egia esan, pixkat esperientziak emate dizu hori, ez? Eta, bai, gu azkenean pixkat gure posizioa da, guztien arteko posizio bat. Presio guzti hori normalik egiten dugu, bueno, pixkat korredorea ez ailegatzea, eta alik eta lasaien egotea korredora. Baina, bai, gu izaten gara pixkat katalizatzea lana egiten digutugunak, bai, askotan, hori, komunikabideekin, sponsorrekin, zaleekin batzutan, eta, bueno, hori pixkate hori, katalizatzaile izan behar dugu. Eta zein da sekretua, hor tartean, oreka hori ondo mantentzeko? Lehen da gauzak argi izatea, hau da ikustea zein den zure posizioa, zein den zure egoera eta zein den zure erantzunkizuna, eta, bueno, bizioa epeluzera izatea. Azkenean, motxian eta beruan, erabakiak normalien ez dira onak izaten, eta orduan gauzak distantzia pixkatak hartu, eta ikusi nondik handatu zen gauzak, baina zure helburua zein den helburu nagusia inoiz ez galdu.